Gaur ligaskaren amaiera bai, Goikoetxea eta Aimar Arbe eta Lopezen aurka azken partidan. Eta lehendabiziko bikotea oraintxe bertan aurkeztuko dugu. Gorriz jokatuko dute Goikoetxeak eta Aimar Aldazabalek. Esto su jabitzen lehenengo partidun zen ibeleo zelan hasiko zarin, gaur egon dut esku eta posik. Bini! Egi esan, asko disfrutatu dut kantxan. Konfixoitu etorrena, banak izan zebi erremina ban, eutzi da nahi eutzi da eutzi, bera beti atakera jolazten dau. Urta askotan jokatu dugu elkarrekin, kontrare bai. Bai, Iñaki beti guztona jolaztu, ez? Berak bakotxa baki guze papelen bihun, berak asko laguntzute zageru bai, eta nik beran atzetik natorren beti berai laguntze. Urrengo partidako ba, gogoazko egin gatoz. Lehenengo partidu ni gule ez ben emon euren nivelik onena, baina gizko gudako torneo gehizenak alkarrekin irabazi ben. Iman alegin duko ala pentsetan niri dominetan. Suelta! Gizten de tanto guztiak oso borrokatuak izango direla. Eretuko gara gure honen amatu. Eta hemen txeditugu, gorriz jokatuko duten bi mutilak, Iñaki Otsa Goikoetxea, Goiko Zumaierra eta Aimar Aldazabal Berriatuarra. Eta hauei aurre egin beharko dietenak berriz, Jokin Arbe eta Imanol López. Gaur ezin izan da. Baltzi pini jaku. Diego Kizugarri jokatu du. Txibonek ere nomenetako partidua egin du. Akinen bidala bebai onartzen. Eta ikesten, ez da ben besterik gelditzen. Eta urren gora begira. Beti bat gehiago nahi zetzen da horakuen, hortako prepareta da, hortako botatu guen izer dixe. Bega Iñaki! Ba, bai Iñaki eta bai Aimar, elkarre oso ondo ulertzen dute. Gana hundi egin beharko dugu behar irabazteko. Ez gara ondo hasi horlako txapelketetan, baina bueno, jakin izan dugu buelta ematen. Esta zelana, azten dan zelana maizun dan baina. Esta zelana, azten dan zelana maizun dan baino, eta amaiera oso bestelakoa izatea beharrezko dute Arbek eta Lopezek. Kantxan beraz, lau pilotariak. Bueno, eta lehen da multzo honetan oso gauza bitxia gertatu dira. Lehen da biziko partidan Aldazabal anaiak izan genituen elkarren aurka. Eta gaur berriz, Zumaiarrak gaur hemen. Gernikako jaialai pilotalekuan egin dute topo. Aurrez, Zumaian elkartu dira. Lehenengo partidua gogorra izan zen. Gustura iritsi ginen, elkarre ondo ezagutzen gara, ondo funtzionatzen dugu, baina bai Diego eta bai Ibon izugarri ondo ibili ziren egun horretan eta emaitza behaien alde izan zen. Txibonek eta Diego horrenengo partidua kristuan egin zuten. Zaiatu ginean Diego ebitatzen partidu guztia, eta Txibonek kargatzia. Orduan gu oso komodo ebiti ginean Txibonen aurka, eta behaiek izan izan zuten bila gure aurka jokatu. Konfiantzasko gingau de
Imanol Arbeden aurka jokatzeko. Jarri dugu makinaria martxan, entrenatu dugu elkarrekin, egin dugu egin beharrekoa eta orain tokatzen zaigu, ba bueno, jokatzea eta kantxan gure honena ematea. Ez eta partido txar bat izan gaiek, partido honetan ba, toperatorriko ja eta saiatuko dira ba, guri aldan tanto gutxi egiten lagatzea eta bai klasifikatu. Badakit gure basak ondo gestionatzen baditugu, aukerak daudela, ez? Egia esan, behaiek bere eguneko eguna ematen badute, ba bueno, hor daude, eta badekigu zer diren. Zer nik usten dut taktiketako badala, lehenengo bat behai ebitatzia, ez? Orduan, guzeiatuko gana da, arberi atakatzen, nubu guztian, bai pelotak errebotea, errematatu gehiago, eta Imanolei jokua kentzia total. Faktor Goikoetxea ere hor dago, ez? Iñaki irabazteko gauzak ondo egin behar dira. Ez baituzu ondo egiten, ezin diozu irabazi. Impacto gehiago eman din nire karreran Iñakik, ez? Azken finean, bueno, ordu asko sartu ditugu kantxan elkarrauka. Eta izan dira, ba, bueno, batalla kanpalak, ez? Azken finean beti hor tira ja floja eta gogorri bili gara, asko astindu diogu gure gorputzari elkarren aurka, eta hor daukat, ez? Ima, gehatuko algaitu kafe bat hartzen Gernika joan baino lehenua. Listo, King, ni fronteko kafeteian nao, aiatu nahi dekenian. Atzalean, Ima. Ke pasa, Iñaki? Hemen txe, kafetxo bat, martxan, no? Izi behar, herriko. Bai, inberko jo pixkat, ez? Bai, hori da. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Ni lenguan kaina ibilitzen, eh? Bueno, gauzak ondo ateaituan, eh? Igerri dek entrenamentuak indizkiatela, ez da? Ezkenengo biru astetan, da... Pesajia. Baitare. Ba, berra ez da lehenien kaina pixkaten batea, den? Betikua. Betikua, ez. Urte da guetan bezala, no? Bueno. Egurrian. Bueno, hori dek. Ezken finean, ba, itxura matia, da beti bezala, ez? Ba... Partido politxo bat atatzia eta publikoa gozatzia. Pena dek, ba, hori, beti batek irabazten baik bestia galdu iteikela, baina... Bai. Baina, bueno, nire kantxa neotia hona den motel. Bai, hori da. Ez? Importantia. A ber, urta esuman gauden, kantxan. Ondo, segun baitu, gireko txian, oneria? Dake, no. Venga. Bai. Venga, beti bezala. Hori da. Limitia. Funtzioko txia. Zumaia frontoia harra da gau ez, baina nahiz eta frontoia harra izan, Gernika nahi gara ez, txapelketa jokatzen. Apa, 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 desberdintasuna handia dago hemen entrenatzera, edo han entrenatzea. Han gaude jokatzen eta nahi dugu hango dimentsioetara gure jokoa ajustatu. Nire uste bai behatan ni ilusiozko gingabela txapelketa bi jokatzeko, gure maila ikonen emateko. Horta, Leon. Esplikatzea zer den Gernika bizi egin behar da. Hor zat barroan sartu behar zara, kantxan sentimenduak nabari behar dituzu, eta bueno, kantxa horrek ateratzen dizu onena eta txarrena. Txapelketa generalian oso potentia ikustet ez, bai publikoki eta jokuse bai ez. Lortu da fenomeno bat Gernikan, udar aldean konsagratuta dagoena, baina ez hori bakarrik ez, orain iritsi da negua, eta oraindik eta indar gehiagorekin dago frontoia, ez? Gernika berezia da bai, eta Gernikako pilotalekuaren armaiak sekulako giroarekin eta itxurarekin direla abiatu dira lau pilotaria kantxaren erdira epaileak lagun dituztela, eta bueno, gauza interesgarri asko ikusi ditugu bideo horretan. Esate baterako, ba, Imanolek kin deitu dio Iñakiri, bai, aspaldiko urteetan Iñaki izan da errege, eta gero Iñaka berriz, ba, bakoitza bere postuan nagusi izan dira.
elkarren kontra partida handi asko jokatu dituzte. Eta gaur ere elkarren kontra, Ricardo. Iak izendi ez kinez, bat aurrien da besti atien, ez? Baina, bueno, Iaki ba, bere buruz-buruko txapelketa asko eta ditun lez, ba, hori gaitzi ba, elkin, ez? Erregia, ez? Eta ba, boizpisek izendi erregi, bakotza bere puestuen, da, bueno, ia, gaur behar, partidu gogor bat erakustezkuen, eta bat ez de kalidea dugu, ez? Eurek duken moduzuen. Eta Arbek eta Lopezek badakite gauzak oso zail dituztela, aurrera egiteko gauzak oso zail jarri zaizkie lehen partidan emaitza kaskarra izatearekin, baina helburu batekin etorriak izango dira behintzat, beste irudi bat eman. Orduan, ez ziren izan Arbek eta Lopez. Ez, nindik inora bez, ez. Eta, bueno, gaur ba... Ba, bueno, gaur dikintzot duren kasikie, izango dala, ba, Imarri atakatzi, ez, Iñaki ebitau, ez. Eta, betxu, lehen gun be partidien pentsetean duen frantzesekin, Laran eta Etxetokin, ba, torriko zile, aurreko partidue imagena kamiseta, eta lortu den, ia honepe lortzen daben, ez. Haiek lortu zuten, saikatzea, irabazi beharraz daukaten, bigarrenean, gaur esan dizuen moduan Arbek eta Lopezek are zailago irabaztea bakarrik ez, gainera alde jakin batekin irabaztea behar dute. Eta ikusiko dugu nola joaten den gaurko partida hau. Hor duzu egoiko etxea, azkenean ez dakin horrein autoan etorri diren, baina eserreko ongi atzeratu eta etorri beharko zuten hankaluzi hori esartzeko. Haze bi mutil, Ricardo? Bai, mutil puska, bai, zelak, eh? Eta askotan pensa hauten naiz, eh? Nire gorpuzioakin horren kontra ebiltzi, eh? Neikun merito topetzen zatzen, askotan horrekin konsolatzen naiz, eh? Bizon horrekin horrek kantzan ebiltzi, eh? Ba, parte bat ditik, posgarrizi, eh? Zerbait bazinetela zuek ere, eh, Ricardo? Ba, bai, zerbait edo, ez dakit, ba, horri biliga bintzet horrekin, eta beti norbera baino, ama bosta goi sentimetro gehi xadinekin, ba, eh? Horri biliga, bai. Lehen da biziko sakea, Jokin Arbe markinarra gatera du. Eta luzegi. Venga, topa hortxe, venga! Horatu. Bost pasa egin ditzaketela, gehienez. Partida osoan, bakoitzak bost. Ja, seigarren pasarekin, zuzenean tantoa aurkari entzat izango da. Amar eta laur denean, kumpa, ongi gurutzatua. Aimar! López. Bez! Bueno, lehen da biziko pilotaka da, non jarri duen. Bai, oso ondo, eh? Horra dominita intento bidau, Jokinek bere aukerak ikutxeko, eh? Eta bat ez begainera, Aimarrepe, ba, Aimarribe presiño izartu horratzi, hartu bat, ez? Nire, nire! Nire, ondo! Lehen gutan apur bat, nik uste hota, Aimarrek posten guakola, Imanolek erretza dominioko dauna pilota motelakin, eta Iñaki begoeto ebiteuko dau, eta... Euren aukeri aprotxetan dabe. Ake hon Arberena, Aimar! Oi? Ara! Banan, bago! Pilota, gardia galdu du. Imanol Lopeze. Esto pentsau helduko, sanik atzera arte. Ega, parka. Eta lehen da biziko tanto azari zen hor, Aimar. Nuen uste. Errebotera ino helduko zenik pilota motelarekin lehenbiziko pilotaka da. Pana! Eta... Pilota... Ze pilota atera. Era bakitzen orain. Koiko... Nik usteot pilota natural haue, bilauko dabela. Bizitzu haue eta natural haue. Imanolek oso ondo jolazten daue, eskapadako pelotakin oso ondo jolazten daue, eta daini ondu izi lehike. Ez dakit zehongo dan, materiala, baina nik usteot Imanolek errebezakin daini ondu izi lehikila eskapadako pelotakin. Horena, eza? Itxekapurua.
ez du presorik. Goiko ondiak. Banan. Onda sortzitxo bat atako ju. Bai, nena. Neuko atzera helduko nola da. Banan. Eunda zortziko bat aterako helduko, eunda zortzi barruko kiskieren pisua, pilota horotara astunakoa da, baina hemen dagoenik eta biziena, eta Aimarrak ere honi ditzia bere ala eman dio, bai, neu ere errazago helduko nola gatzera horrekin. Goiko Etxearen sakea. Jaki, bega, saki, bega. Eta horregin egin dion keinua, ikusi duzue, hitz egin. Hemen komunikazioa oso garrantzitsua da. Eta gainera, txapelketa honetan suerte hori ere badugu. Elkarri esaten diotena, zora garri iristen zaigula mikrobanarekin nari baitira jokatzen. López Amabiti. Sartu berrieto harrak. Jokin Arbe. Aire, Mar. Egun da sortziku bai, baina momentu dut ez da dena bizia, eh? Ez da, edo zein moduz atzera eltzeko, ez? Gora joan zaio! Yes! Bi eta bat. Marga, Iñaki. Ondo, Iman. Venga, toma hor. Hauxe, eh? Venga, hauxe. Venga, hauxe, eh? Venga, ondo. Bete-betean goiko txapara joan zaio. Jokin Jarbe. Martina Xamengo aurrelari kibezain bizia. Jok. Haze pilota eraman duen goiko. Arberen aukera, txapainekoa, ongi Iñaki. Eta orain berak ederki atzeratu, eta tantoa korri. Neku indau Iñaki ga pelotea eramati, eh? Oso zaila eraman du. Oso, eta daia eta oso batzien gainera. Eta Imanolek pilota garbi bat galdu du, baina indartsu hasi da. Gogoratzen basea, Venga, Diego onda aurka ber lehenengo hiru lautan dutan oso ondo hasi zen, eh? Gero kosta kon geixo. Pelota eman, bai. Deira. Aimarrek sartzerik ez, oso moz geratu zaio, gorputzetik urruti, baina... Marta erdian, eh? Jaso egin duale ere, eta gero, berak jo du errebotera. Pina! Mucho Iñaki, eh? Eta aurrekoarekin ez dira, erabat gustura geratu. Ez da izen nolako bizitxo, eh? Aurria. Beste eunda sortzi bat, eh? Beste eunda sortzi bat. Torri! Horixe, jakinarazi dio. Lópezek. Arberi. Bega, Iñaki, bega, hausan! Hauxe! Txokor Arbe, eta kanto! Oso ondo, indau. Doktore, hor arreskutsua da oso. Mucho saldi. Eta horri, presiño izartu ditze Iñaki. Batez behoin pilotie barritxo edanien, gatzau edatatie, eta... Zapa Iñaki, eh? Eta velozioekin da ondo, eh? Doktore, bai. Oso ongi, gero piak abiatu dira, baina... Eldu inorrerez. Jokin. Aire dukezu. Joke, torri! Gora. Venga. Banan, eh? Ezker Orban, gora aldegin dio. Berriatu harrari. Venga.
Badoa Jokin. Biok, etorri pixkat! Amarretik. Dale! Aymar erreboteako utzi behar izan dute, Imanolek berak erreboteatu. Aymar, errebesez, zazkiter ditik. Barruan, eta tonto. Ai, fondo, eh? Pilota zabaleratzen ari zen. Oso aurretik joa ere izan da, zazkiter ditik jotakoa izan da errebesez, eta... Eta velozea asko eru, baina Imanolek igual pentsau zengo da, igual azkenen gorduen kanpora eti doien, no? Ia, amen ikusiko da, goto. Opa, opa! Pasatzen utzi dio, eta ez zuen, soberak ina hundirik. Biatu hor! Osta, osta, izan da barruan, eta gero erreboterako aukerarik gabe geratu dira. Euren pelota, eh! Ia botari, boterik ez baitu. Venga, saki, eh! Gorrien pilota kantxan! Arbe. Arrotu eta ama biter dira. Un palaster, ongi atzelari Zumaierra. Aire bilatu, goi! Bini! Bini! Venga! Errebotea. Pasa! Zazpiti goikok. Ongi jo. Eutsi Aymarrek. Sorri! Ondo Imanol, eh? Errebezakin. Bai, bai, bai. Oso onda zintzen, eh? Unpa goran, seguru. Imanol. Amarter ditik Aymarrek atzera. Opa, ue! Hai ba. Lopezek berak, txokora. Txaparen gain gainean izan da atzera, Iñaki Erra. Txaparen gain gainean izan da Imanol Lopezen errebotea. Baina bera salduta geratu da. Bai, heldu iotza pur bat, ez da izan bere intentsiño horra gotatzi. Katiatu intzai osaskian, eta... Vale, vale, venga. Zagero Iñaki gozo ondo, txula, eh. Dotore. Venga, bilatu Jokin! Hirugarren berdintzea. Bini! Bini, bini! Fora! Barrura! Koikok! Gusto! Ondo, ez zuen erraza, Ormabikoa, eta orain lanak, goiko ondo, ondo Jokin. Ez, ez! Da, zera, hileo gainera, ondo. Zer izan da, hau, zer izan da, hau! Goiko etxearen errebotazoa, ikaragarria, eskuin ez erreboteatu eta buruz gain pasa. Eta pelota ondin joik ez dagoela bizi, eh? Ikaragarria hor ikusten da Goiko zer nolako ahala duen, zerk eraman duen beste gauza batzuen artean. Nagusi izatera hainbat urtez. Hemen oso pilota zaila sartu du Jokinek eta atzera heldu gainera eta errebotazo hau ikaragarria. Beak behin ma! Hauxe, venga! Oste eta lau! Hori da! Behin ma! Do. Bez! Bez, torri! Ska! Jo! Aire! Torri! Arbe, bila! Atzera, asko arrotu gabe! Aymarrek eraman, arme... Ai! Ez dukitu pilotari! Ez dukitu pilotari! Paleko aberaz! Eskuinez ezin pasa Aymarrek, baina behartu du, zaila sartu du Lopezek eta atzeratu. Bora! Eta hori eramaterik ez du izan, labur geratu zaio.
Oso, oso, iran matera bakarrik joan da. Baina Iñaki, zelako oingo tanto honetan ben nun rebote dutu nire iru pelota, Zo gatxe. Bosna! Venga, hause, hause! Hause, Iñaki, venga, hause! Zer buena, ez da? Jokin jarbe! Urdinen pilota. López, amaikatik. Amabitik, Aimar. Kumpa gorantz. Atzelari, Zumaiarra. Popau! Eutxi! Baina, bilo! Sartu! Venga, Iñaki! Usa! Txok! Bueno! Sartu iman! Atzelariak! El Carmendean hartu nahirik, garbe sartu da jokoan, zortzi terditik, atzera Markinarrak. Ondo. Venga, Iñaki! Erreboteatu eta pasa arbe. Ongi berriz ere punpagoran, Imanol. Aimar! Bini! Erki, Aimar. Zebat! Venga, Iñaki! Gora! Vale, vale. Hola entzuten den. Alegi bakoitza, Bai, mikro honek, Komunikazio eta gero, zestuan, zagero batez, zagero bizen, pelotik urtenera, zestetik, rup, zelako da, zehartu entzuten den. Nolako horroa ateratzen duen pilotak. Baile! Ondo Aimar, manto horra du hau. Oita zortzi pilotaga da, bikain punpa laster. Imano leutxi Aimarrek. Ondo Aimar. Puska Iñaki! Salto! Zerko esan dio, sartu da bai, eta zabalean zer nolako errematea egin dueni, karagarria izan da. Tanto gorra jokatu dute, oso gorra ere. Oso gorra bai. Da, gero alanda guzti be, errebotie Iñaki zelan barrure eskumiakin sartu da, horma kontran, Zelan aileu da nondo, Beira. Lehengoan zabaletik zabalera egin zuen bat, garagarria zabaleko arrastoa ezin hobeto neurtuta, hemen zaila sartu du, eta gero, oraingoan txokotik zabalera, abiadurarekin, aparteko doitasunarekin, haze grazia. Oso ondo itzen da hori. Venga, bago, ies! Postura bardinien barrure bota alike, eta... Eta beti indarrarekin. Beti indarrarekin, hori da. Eskuin beso horrek. Arazoak izan zituen iaz. Bere onera ekarri ezin egibili zen, baina... Gustuko fisioterapeuta bat aurkitu eta jarri du, puntu-puntuan. Korri! Garra, garra! Venga, gora! Eta... Ez amutikoa, baina... Oso itxura onna ematen ari da, Iñaki Goikoetxea. Gero, pelotarixe... Bera, ondo ikusten bada, bezutik eta osasunetik ondo ikusten bada, horrek asko laguntzen dago. Eta modalea eguztizta. Arbek ikusi du atzelariaren zat zaila zijoala. Sartzen saiatu da, baina ustaiaz jo eta kanporako bidea. Hortxe guzu, ez muturra, mutur-muturrean. Lehen egon naiz, Iñakikin berbetan, partida zenetik, eta lehen gondin behiz hausten,
sextuak inoso gustora dauela. Sexto, igez, bezuko minak inibini, da sextu epe, igual ese pixue antzera esengo zin, baina, claro, bezu ondo ikizeran, emote zela, askoz pixo gehi daukela. Eta aurten bezutik ondo dau, eta emote utza honek, harini daukela. Eta oso gustora da, sextu egin, eta, claro, bezu ondo dauke, eta ba, gauzetan ekin, ba, konfizantza handi mon. Eta oraingoan berriz, Imanole galdutakoa izan da, bosna joan dira, bana bina, lau eta biurdin, launa eta bosna, azkenengo hiru tantoak gorrientzat, eta horrela heldu dira, lehen dabiziko jokoko etenaldira, eta Olatz Foruriak uste dut, baduela, lehengoan errik, Kirol munduko aizkolari handi bat, Iker Vicente Txapeldun handia harrapatu zuen, eta gaur berriz beste mundu bateko pertsona ezagun bat. Iagoba Arrasate, Osasuna futbol taldearen entrenatzailea. Ba, bai, Xavier, bueno, oitzen hasiak gara, dagoeneko ba, gure plato txikitzu honetan pertsonai handiak izatera, eta gaurkoa, ba, ez da salbu espena, nola ez, Iago, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zesta zalea zarela badakigu, Gernikara ere iritsi zara. Bai, oin arte telebistaz ikusitxuaz partiduk eta jode, inbidixi sentitzen aban, eta gaur, bueno, ondo tokau jate, partiduna, Aimarre jokatzen dugu bai, kuadrilaku, eta, bueno, ba, plan ezin jo bi, ez? Hori da, berritxoarra izan da, bueno, Aimar kuadrilakoa, suposatzen dut zuretzat gaurko favorito argia gorria dirla. Bai, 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 beti Aimarren alde, bueno, anaixiaz jokatzen da bain, behar, ba, zerrezan egoten da ez, baina bai, gainera goiko txapelketan eta oso motibautu ikustat, eta bueno, posgarri ez, frontoi holan ikustiz, astelen askotan etorri gagu eta erdi utzik egon da, eta posgarri ze holan ikustiz frontoia. Bueno, momentu zemaitza honekin behintzat gorriek irabazten jarraitzen badute, anai biak pasako dira horrela. Hori da, nahi dugune, ez daukegu SR Arbe eta Lopezen kontra, baina anai bixen pasatzen badio beto, ez? Bueno, jago ba, zuen gaira etorrita, atzoko derbia, zabore gazia pixka bat, baina beste urte bat ez lehen maian egiten ari zareten lana, azpimarratzeko modukoa. Bai, atzo disgustu, toko jakun, baina bueno, Holanda futbola eta kirola be bai, eta jarraitzeko du burrukan, ba, bueno, gertu daukegun helburu hori lortzeko albaitxari nien. Eskerrik asko, Iagoa, placer bat izan da hemen zuizatea, mila esker gozatu. Eskerrik asko zuei. Iagoa Arrasate, futbol entrenatzailea eta bertsolaria. Atzo Anoetan beretzat oso berezia den futbolzelaian bat eta huts galdu zuten, baina lan aparta egiten ari dira. Zortzi eta bost lanean dira berriz ere lau pilotariak. Ongi Aimar arrotu eta errebotego zulora ino. Oso ondo Aimar, eh? Lehenengo kanto bizitan apur bate sorpresan atrapotze Imanolen pilotazue, baina oin oso ondo kolokaute eta bera astintzen, ozabe, eh? Beira, beira. Arrotu eta non jarri duen pilota. Eta Lopezek ezin. Vamos, eh? Saskiratu. Iñaki Otsa Goikoetxea. Ongi gurutzatua. Torri! Sartu! Zeu! Venga! Fini, eh? Fini! Fini! Venga, gora! Errebotea, aukera, Arbe, Gormabikoa hor da, Imano, Iñaki. Ez du buruz gain pasatu, baina gurutzatutako pilota, etzen erraza. Eta Lopezek ezin izan du. Amar eta bost, eta badoaz gorriak. Bai, badoaz. Oso ondo, zendo daz bizek, eh? Iñaki pilota gatzak amen atzetik, Imanole dominio da benien, ondo rebotea utxu. Eta bide aukerak, amen ez dagoa aprobetxau Jokinek. Horrelan da baino asko beto rematetzen dago Jokinek, baina apurtxu eta aukera atzetxu reberandako. Eta gero, ba, Imanolek hamen eskin dut zideu, baina, bueno, karambolakin eta ja forzote atorren, esan erreza hori, pelota hori gatzen. Esan erreza hori. Nondik jotakoa zen, nola zijoan jota hori, nola zetorkion hori denak kontutan hartu behar dira.
Baina nik izango nauka Aimar oso ondo dauela eta Aimar Roland dauela ba partido ez toki partido erreza. Lopezek bikote honek funtziona ezan, Lopezek agintzea ezinbestekoa da. Iaz oso denboraldi erra jokatu zuten eta elkarrekin irabazitako torneoak ere izan zituzten eta oso bikote polita eta orekatua da, baina lehendabiziko baldintza hori da. Imanol Lopezek atzean agindu egin behar du beste atzelariak, mendean hartu behar ditu gero Arbek. Errematerako aukerak bere neurrian izan ditzan. Bai, eta gainera, gero karakteristika frontoia nahi. Imanol lehendako fronto hona txeldeik, baina jokinie, ba, fronte, beste ondarri biku eta beste fronto batzu bikustot goto daizela. Erreboteatu Aimarrek, bila joan da Arbe, baina sartzerik ez du izan. Ez du asmatu baina tonto, eskuan zuen ba. Bai, baina karambola inderri bari gota dago, baina etxako heldu. Bai, oso jokaldi bitxia izan da. Oso bitxia izan da, ez dut uste pilota hain jartzeko helbururik zuenik. Nahi bezala irten zaionik, baina oso motzean eta efekto ondiarekin zijoan. Hemen txe ikusiko duzue. Oso motzean jotakoa izan da. Eta ez du asmatu Iñakik. Eta min eman dio. Ongi gurutzatua. Aimar. Fini! Atzera jokine. López, amarter ditik. Lopa goran ondo. Ezin pasa. Atzera goiko. Atzera goiko. Eta orain berriz ere lan zailak. Iñaki, ongi. Txapa, egoa ez du, ezker horman sartu eta oso ondo jokin. Aimarren errebotea gainean, txaparen gainean, ozta. Eutsi horri ere berriatu errak. López. Venga! Venga, pasa! Venga, pasa, esan dio. Erraza baliz bezala. Hori ba, hori. Joke! Tu! Traga joke! Ondo jokin, zortzi terditi. Txale! Puska! Puska! Oso behartuta, gainean. Iñaki, atzera. Eta, eseu! Egun hauetan txitsak ederrak ikusi ditu, baina alakorik pilota arrastaka irten da errebotetik. Hau berriz ikusi behar dugu. Berriz ikusi behar dugunez. Amaika eta sei estutu dituzte tanto honetan, defentsan lan zaila egin beharrean izan dira. Hemen pasatzen utzi dio Lopezek, ozta eraman Arbek eta orain begira. Begira horri. Nola irten den pilota arrastan erabat, lurrari helduz. Pasen ello, Kim? Venga, ba! Viva, Goiko. Ixere! Ai! Ara! Pilota garbia galdu du oraingo honetan Aimarrek saskian errenditua zuela zirudien, baina ies egin dio. Iñaki gauri, kontu rebotea, jo. Hor txegu zuen. Muturretik ies egin dio. Venga, opa! Ja, topau! ¡Sale! ¡Topago!
Arrur Arbe. Zeharra. Ondo, oso ondo rebote. Bai, errebote oso ona izan da. Iñaki Goikoetxeari pilota kendu. Aimarri botea aurrean eginarazi asko behartu du. Saiatu da berriatu arra, baina ezin. Hemen txegu zuen. Goiko Zabalera eramana zuen, eta... Venga. Guazen joke. 8:11, orain txestutu behar dituzte hortzak urdinek. Ondo Iñaki atzera. Eta tanto. 12. Sakeak entzerik, ez du izan. Eta ondoren arazoak. Hemen errematea usarren horra atzera aileu ezkero sakerrez duen, ja dominatzen zaz tantu. Hori katxinek itxoan asko, beti izaten dut, baina katxinek errematea usarren pelote unle sartzean, da bat ez behamen, amaike kuadrotik atatzen anien orduan, pelote unle sartzean ezkerparetin sakiet atzeko horma, botate ban, baina balien lez botate ban. Asan beste remate bat lagun. Baina horretarako ala behar, noski. Dudei, bai. Gernikan hori egiteko eta Katxinek bazuen. Lehenengo eta bat, pelote un lezartu, ez rematatzeko intensiakin, baina arazio botateko intensiakin. Imano Lopezek eskuinez, moztutako pilota eta Iñakik ezin. 9:12, ez da oraindik erabaki lehen da baiziko joko hau. Venga jo. Hortik bota bideu zageruek portadi, hor. Horra aileutekun, hor, eh? Eze, amarko hau amaiketik eta horre distantziak eta... Txokize botan zinten. Arbe. Ona jaki. Venga, esa! Buruzatu eta luze ateratako gainera. López! Amarretik! Bederatzi terditik orain. Askori garrotu gabe. Eskuin ez Aimar. Eta Arbe gezin. Eskuin ez goitik behera. Jotakoa. Hor ondo sartzen dago, bai, jokinek. Normalin ondo sartzen dago, ba. Baina, kaso honetan palo, jodau. Hemen txe ikusiko du. Butxo! Venga, Iñaki, hausio, venga! Venga, horre! Uztaia jo eta kanporako bidea hartu du pilotak. 13:09, gero eta tartekikiagoa geratzen zaie erreakzionatzeko. Iatu hor! Bagoiez, venga! Goikoetxea! Ixoke, bai! Horre! Bini! Gora! Venga, 14:09. Beste tanto bat, joko honetan bertan, beste tanto bat egitea aski dute. Goikok eta Aimarrek final erdietan multzo buru sailkatzeko. Horrek zer esan nahiko luke, ba, beste multzoko ikoteri indartsuena. Erkiaga eta Zabala saiestu egingo lituzketela. Ez luketela elkarren kontra jokatuko final aurrekoetako partida. Hori da, Xabier. Venga, hora! Finalin jokoko litzakez. Hori da, biek beren partidak irabaziz gero, pronostikoak betez gero, biak ere favoritu izango dira eta... Eta... Oraingonetan zer egin duen atzelari Zumaiarrak. Erra izan da benetan. Berriz ikusi behar dugu hau, 10:14. Begira. Erabat engainatu du Goiko. Ez du pentsatu Iñakik. Halakorik egingo zuenik, bere herritarrak erabat engainatu eta gero abiadura eman dio eta Aimar ere. Oso polite, eh? Oso otorea izan da. Atzera Iñaki, gondo Imanol, laze pilota sartu duen. Sale, sale! Topau, topau! Corre!
Arrura. Garra. Ondo funda Imar, eh? Oso ondo funda pelotian bile, eh? Ikan, dai. Bini! Ama bitarditik. López. Moztu Iñakik. Eta tanto. Bi garrenean, garbi, txapagainekoa, horixe txapagainekoa. Benetako. Ana, zen olako gatza eman dion. Atzan marfaz ezak abitzen han, eh? Zer. Ez jarri ba, ez pala. Ez, ez. Oa, ez. Obe, ez. Beira, beira, zer nolako jendetza bildu den gaur ere Gernikako jaialai pilotalekura etorri garenean. Egundoko hilarak zeuden hemen sartzeko eta inork ez du etorri izanaren damurik izango aurreko egunetan ere ez eta. Beno, ba, lehen futbol munduko protagonista bat izan dugu, lehen etenaldian. Futbol entrenatzailea eta bertsolaria dela ere esan dugu, bertsotan ere ari izana da, bai, plazan jende aurrean aritutakoa da, Iago Arrasate, ondorengo honek berriz besterik ez du egiten, bueno, beste lako lanak du, baina gehien bat bintzat, plazaz plaza ibili, hemen kantxan bi Zumaiar baditugu, eta elkarrizketa setean, hirugarren bat, Jon Maia! Bai, Xavier, bueno, Iago Arrasate artista handia esan dugu, baina ondoan daukadana ez da gutxiagorako, Jon Maia, gabon. Kaixo, gabon. Bueno, zure iritsi zara ona Gernikara, zesta puntaren olatu honetara? Bai, olatuan Zumaiatik ez da, kostaldetik etorri gera, eta ba, Xavierrek esan duen bezala gaur bi Zumaiar daude, eta beti gustatzen zaigu ikustea, ez da, herritarrak olako kantxa ikusgarri batian, eta bai, polita. Lene, Iago Arrasate izan dugu gurekin bera, bueno, berritxukoa izan da, berritxukoen alde, susuposatzen dut. Bueno, bikote bakoitzan Zumaiar bat duzu, ez dakit noren alde egongo zaren. Bueno, ez da polita esatea, ez da. Zinen alde zauden, Iago Arrasatekin egon naiz. Eta esan dit, behitu gaur ni ere Zumaiarraren alde, ze bera Aimarre ikustera etorria bat ez ere. Bueno, denak ikustera, baina Margoiko horrekin dago. Eta, bueno, ba, doikorekin harremana daukat, bueno, aspaldi ezagutzen dut, eta beti gustatu izan zait tarteka bere partiduak ikustera etortzea, eta horri Manol ere badago, eta, bueno, kontua kontu Zumaiar batek irabaziko du. Bueno, Jon, kantu bat gara lanarekin, jai alaia izaten ari den bezain beste arrakasta izaten ere ari zarazu. Ba, bueno, pozin nago bai, oso pozin nago, ze baten gara leguta jende asko etortzen da, eta zoharrera beroa izan du, eta, bueno, azten zeranean ez dakizu zer gertatuko dan, eta ikusirik ba, nola erigera mugitzen eta nola saltzen den diskoa, eta dena ba, oso pozik. Eta Iñakiri ere egin nion kantu bat, bere garaia. Bai, eh? Gaur baina askoz jende gutxiago zegoen final bat ikusita gero, ez jai eta ez alai. Eta gaur behintzat, ba, jai eta alai, ez da, ikusi dezakegu, ba, asko posten nau ba, frontoi bat ola ikusteak bai. Eskerrik asko, Jon, placer bat izan da zurekin hitz egiteko tarte hau izatea. Mi azker, zuei, gozatu. Zuei, mi azker bai. Jon Maia bertsolaria eta letragile oparoa. Esterentzat makina bat hitz egindakoa da. Eta orain jaie kantatzen ari da, herri zerri. Eta bigarren jokoan... Neu izto dut esan da. Eh? Neu izto dut esan da. Airea kentzerik ez du izan. Bueno, Xavier, daia on eta... urdinek bitzet. Dotore. Bai, orain ja, bueno, badakite... Lasaia jokatuko dute nik uste dut, eh? Bai, badakite ja galdu beharreko galduak dituztela. Hori da. Eta irabazteko daugatena, ba, hori ze, itxura ona ematea, eta ja presio hori gabe. Venga, opa! Ja, final erdiak erabakita geratu dira. Datorren asteburuan... alde batetik erkiaga eta zabala izango ditugu. Eta bestetik berriz, Diego Beaskoetxea eta Ibon Aldazabal. Eta aste bi barru jokatuko dute Koiko eta Aimarrek Olaran eta Etxetoren kontra. Venga, gora! Arde, ia pasatu dago pilota, sartu eta atzeratu. Jaso Aimarrek, bila do Arbe. Sokoan, zuzenean arrasi abiatu da Iñaki, baina heldu sartu eta atzeratu.
Aimar oso urruti zegoen eta ezin. Bi eta hau. Multzo honetan jokatutako bi partidak alde handikoak izan dira. Lehen da bizi Easkoetxeak eta Aldazabalek jokatu zuten Arbe eta Lopezen aurka eta han oso ondo Aldazabal atzean eta aurreko kuadroetan berriz sekulako erakustaldia eman zuen Diego Easkoetxeak eta bi eta utz irabazi zuten. Hori, venga, disfruta. Ondoren. Easkoetxeak eta Aldazabalek. Tanto por tanto, venga. Goikoetxea eta Aimar izan zituzten aurkari eta han berriz Easkoetxeak ez zuen batere protagonismorik izan. Atzeko kuadroetan oso ondo utzi zion Aimarrek. Anaiari eta aurrean askoz gehiago izan zen. Goikoetxea bi eta utzi irabazi zuten. Eta gaurko honetan horregatik zeukaten Arbek eta Lopezek ere bi eta utzi irabazi eta gainera tanteo jakin bat atera beharra. Ez dute helbururik lortu, ez dira finalerdietan izango. Baina ea gaurko hau irabazterik daukaten behintzat. Ondo Aimar. Ondo Aimar errebotera heldu eginda eta Lopezi gora joan zaio. Bina. Ondo, venga, goizan. Horto, ematera joan da. Bai, solta hori dutu, bai. Urtu bat goiko pelota arraza eukiz da izin bego, bai. Oso ondo, eh? Apur bat solto, nire hor distantzia horretik, amarko adorotik izen da, eta Imanole pa urtu bat pasetzin izuzte eta gora joako. Torri! Eta, bortaka. Pasa! Eta orain gauza bera, Iñaki gertatu zaio. Pasa, esan dio atzelariak. Pasatzera joan da, eskuinez indarraundi eman dio, baina gora joan zaio. Dena den, Imanol lehen aurreko partidua minu pilota asko gisa, gio da aligeten atzeko horma, eh? Asko dominetan da, baina, bueno, Iñaki kaso honetan gora joako, baina ondo respondidu da rebotien, eta ba, ezin izin dabe frutuikata horri dominu horri, baina gaur asko gisa dominatzen da. Beste itxura bat. Beste itxura bat ematen da, bai. Hola, eh? Erra ote luzea. Atzera goikok. Airearen pila joateko agindu dio Aimarrek, baina errebote ona izan da jokinena eta tanto aurdin lau eta bi lehendabiziko jokoan ere alaxe joan dira. Venga, segi. Ea, orain honetan. Ni badukot esperantza partido oingo hau 15 honetan jokinek eta Imanolek bai lasaio jogatuko da eta euren hobeto moteko. Bago, venga. Eta polite zen gueltak, zet bat irabazti, ez? Euren dako, ez? Zai, zai. Bai, algo. No. Eta urtsu galdu lehenbizikoa eta bigarrean beste horren besteko pasara hartuta joango balira, nahiz eta beste itxura bat eman, ba, bingarria litzateke beraien zan. Bueno, ba, lehenbiziko jokoan lau eta bi bai, baina bost eta bi aurrera atzerik ez dute izan, orain bai, os, ongi jokin arbe. Eta bizkorrak, bozetxu, Zabalera funda lehen lehenko eta bitxuk erako. Eldu eginda lehenbizikoan garbi eta gero, os, ondo utzia. Topau, venga, topau! Buska! Irabazi zein galdu, intzat gaur. Arbe eta Lopez direla ezagutzeko moduan jokatzen ari. Hori da, hori. Onder bai!
Jondo López. Harri ondo! Venga! Barrura, botea aurrean egin araztera joan da, indarrik eman gabe. Eta hor punpalaster, ezin Aimarre! Eska, bildurrakin sartu dau, eh? Batez be sartu da benin pelotie, atzera kartekotan, ardure eukidau palo jota rebotetik berana etorreko da, kon peloti eta haitxe jauz. Aire, aire, aire! Oine, ikusiko da, reka. Venga, jama, ose! Ez duen, zelan, etxu, eh? Zelan... Ah, buruan, gestu, atzeti dator, pelota ostabe. Lengoan... Unai Lekerikak pilotaka bat hartu zuen. Hori baino egoera arriskutsuagoa zen, zailagoa atzeko hormaren ondo-ondo antzegoen, eta atzeko hormatik aurpegira etorri zitzaion, betondora, erabat azizitzaion gainera betondoa, eta zenbait tantoz ikusmen arazotxoak ere eragintzizkion. Beste multzoan hori izan da. Sailkatu gabe geratutako bikotea, bigarnikarrak, Barandika eta Lekerika. Multzo honetan berriz, Arbe eta López. Eta arestian Ricardo gaipatu duen beldur horri, ba, horri buruz ari zen. Sartu ezean, ba, ez altzain niri hemen kontroli gabe gainera etorriko pilota, Euskal Onora. Ba, ez hausti, gaurre... Ez dut ikusi du nahi bera, baina begionduetana badaltzen dituz da bela. Daia. Ukitu egin zuen, baina... Pilota honek ukitu utxarekin sekulako pokerra egin dezake eta... Venga! Egin guruan... Justo galanta hartu zuen eta hartu genuen denok. Goian izan da. Alaxi adierazi dute biepaileek. Eta badoaz. Zortzi eta bi. Zortzigarren tantoa iritsi dira. Eta Goikoetxea sakeari erantzutera zihoa. Baina gero konturatu da, zortzigarrenean gaudek. Eta bai, eten egin behar diat. Zortzi eta bi, eta bueno, lehen beste zenbait mundutako protagonistak izan ditugu, orain mundu honesetakoa. Izar haundia izan dakoa. Remen haundia! Olaz Foruriaren ondoan. Bai, Xabier, lehen beste mundu batzotako pertsonak izan ditugu hemen, orain ordea gure gairaz ez da puntara gatoz. Gabon, Remen. Bai, hola, Gabon. Bueno, Gernikan azten nolako indarra hartzen ari den berriro ere zesta punta? Bai, benetan, oso guzti polita. Bai, pozik eta, bueno, enagun espero olako aminte egotia, baina, bueno, pozgarriz ez. Bestiantzat, bentzat, pozgarri handi bat. Jago, ba, Arrasateik lehen komentatzen zigun beralen astelenetan etortzen zela, baina frontoia erdi utxik. Horrengoarekin alderatuta zen nolako desberdintasuna. Hori da, bai, desberdintasuna handia, baina danuntzako pozgarri handiz ez. Zesta apurtxibete... Baxu honda, da zaleke apurka-apurke gorantza doela eta iolan segite duten. Remen, suposatzen dutzuk pena handi hartu zenuela Dania itxi zutenean. Benetan, bai, bai. Eta orain, hemen? Bueno, enogun pentsatzen olen bizkorra amaitzuk zen egizten, baina, bueno, pena handiz ez. Garenera moztenea, pena handi nahi zen zen gogo gaztetxunak ikustizta, ian ineurin ameza, eta olen bukatzi eta olen amaitzi, ba, pena garritze. Remen, zuk jokalari izateari utzi zenion, baina gaur hemen oraindik lanean jarraitzen duzu esan berri dira zor daukazula gelatxo bat, zesta konpontzeko. Ba, hemen ametxe ondun, daukatolako lekoa partxa bereza, hor ni zestak eta konpontuaz gaztetzen zat, eta hemen jokatzen den plotaren zat. Osondo, eskerrik asko, Remen, plazerra izan da, gozatu. Ba, eskerrik asko zeuri, agur. Juan Ramon Rementeria, Remen. Puntista haundia izana, txapeldun haundia izana, eta gaur hemen saltzitezke sarrera dendena saldu dituzte, eguneko irurogeita amabosteko edukierari dagozkionak. Hauek lehen da biziko munduko txapelketa gura jokatu zutenean, eguneko egunetik ere gora izango ziren saltzitezkeenak, baino ere gehiago salduak.
elortzarekin, kaltzakortarekin irabazi zuen zertzen ura, Ricardo. Garagarri zen. 2005 lagun edo gehiago ongo zin orduan seguramente. Tensa. Eta lehen da bizikoa bakarrik ez, lehen biak irabazi zituen remene gainera. Hori da. Iatzelarirekin eta gero buruz buru ere txapeldun izana eta bueno, oso mutil. Altsua, indarra hundiko mutila. Lehenko finala nere urka gainera. Hori da, hori da, hori da. Ala hundiko mutila. Goi, goi. Bai, poder hundizio kido. Batez be buruz buruz. Torri, tor, venga, segi! Hau bainake! Atzera, Goikoetxea, gazte errebotea, arbe, zortzi terditik, Iñaki Bila, errebesez, ezin pasa, Aimar. Kale! Arbek, etxi-etxia normabikoa, esku-eskura etorri zaio Goikoetxeari eta dena alde zeukan. Azkenean, larri xamarri izan da txapa gainean, baina... Bai, bai, Iñaki, bera nahizien daren, baina larritxo izan da. Iru eta zortzi. Baina set honetan ikusteak pareja bisei lasaia duzela eta... Bai. Eta beste joku alegretxo haue dauz eitzen, eh? Lehen di dugu hori! Ez! Lehen di dugu hori horrek! Era matera... Soltxolik era matera joan izan baliz, ba... Venga, Iñaki, venga! Esku-esku honu utziko ziola Goikoetxeari eta jokaldia egiten saiatu da. Ez da ukela lehendik arrakale dira. Hauzi izkena. Ega, Hau euren alengue. Euren lengue hau. Eta pilota hauzi. Bai, bai. Txuri ekoezak esatzea arrakalatxun bat edo daukela. Aimarre guako esaten esoin lehendik daukela hori eta... Ez da. Hori des. Hori naik. Ez den, izuna, nahi gozo. Zemunak, venga. Guri azierakua, eh? Urdinen azierako pilota. Venga, Iñaki, tanto por tanto, eh? Venga, venga, goizan. Venga. Goiko. Eusike. Errebotean beste aukera bat izan du, ezpeitu pilotarik ukitu. Goiko, seiter ditik eskuinez, moztu, ondo jokin, bai, pilota zaila sartu du, aitz. Aimar, gozo, zo, erreboteko zuluan, eutxi, Imanole. Goiko! Berriz ere moztu eta oraingo hau ikaragarria. Moztu duen lekutik moztuta, zer egin duen. Inder handi ze bida, eh? Eta gero barriz esterpa eta ekutu hor, zazpikoa erun bertan, eh? Partidun sartu bida, eh? Venga, hauza. Hor, asko behartu du. Aimarrek López. Eta behira. Zer nolako erramatea, Goikorena. Amaika egindako ditu, aurrelari zumaiarrak hiru galdutakorekin. Arbek lau egindako eta bi galdutako. Txokoa nahi! Arin botana izan du. Baina txapapera. Ondo itxen da hori jua dioi, baina kasu honetan boster ditzen daukizan hankak eta askoa justo bian, eh? Eta gero harin egite horrek abantaila bat badu aurkariari denbora gutxiago ematen zaiola, baina norbera entzat lan azaila hori da. Venga! Oso ondo itxen dago, baina kaso honetan ba... Iatu aire! Ondo gurutzatutako sakea indarrean. Aire! Ondo, Imanol. Neymar! Aire, goxino! Aire! Erkiarbe. Torri, torri, Iñaki, torri! Gora! Ezker Orman, goian izan da bai. Ega,
Venga, va oyes, va oyes. Sei eta zortzi. Eta badoies, bai. Apurka, apurka, aldea. Opa, opa, Joki, venga! Zortzi eta bi aurretik izan ditu gurdinak, eta orain, sei eta zortzi. Hauze! Bai. Aire, zok! Ixo, ¿qué? Aide! De Aymar! Aymar! Aide! Oh, no! Dios! Sartu bierra duken, eh? Bai, bai, sartu bierra. Ezelan horma aileet esan. Imano tanto honetan be ondo, eh? Atzera aileetan pilotak, eh? Oso ondo. Agatu! Bederatzi eta sei, aspaldiko parte estantoa urdinentzat, eta hor duzu Lopezen errebeskada begira nora joan den. La misma, no? Topa, oinaki, venga! Berdina, ez? Bai, berdina, berdina! Topa, venga, animo! Illo eta bera kantxan! Moz-mozean gurutzatua. Eskuma Zaimar. Ongi, Markina Xamingo aurrelaria. Aire, pasa, pasa! Ja! Ni si no! Pagora, nondo Imanol. Eta Imarri berriz. Botea hundia egin dio pilo da gaurrean. Eta saski muturraz. Jodu ezin. Saskian errenditu. Amarreta sei. Hortxe guzu, eh? Jagia hundia egin dio pilo da horrek. Venga! Eta alde ginak egin ditu. Jauzi egin besoa eta saskia luzatu, baina ezin. Pilotaka hona izan da Imanolena. Iñaki bertan aurri nire aitze, baina sartu ezineko leku. Aire, albo! Aire! Atzera Iñaki! Dale! Aski azpidik! Usta Iñaki! Arberen errebotea, ona, ona. Atzera Imarrak eskumaz. Aire! Venga! Dale! Torri! Paro! Baro da, jaso. Aymar, zazpitik. Ondo. Pili, Iñaki, pili! Venga! Koiko. Zabalera nahita. Ez du asmatu eta Arberi etorri zaion aukera. Ez zinobeki baliatua. Amaika eta sei! Apa, apa, Iñaki, venga, ondoa! Abargate, man. Barkatu. Bai, bai, zanakel. Diotxo, atzelari ari. Bai. Zanak txikixe eta goko lukartu. Bai. Iñaki, ondo, ondo, ondo! Venga, segi! Pilau, behima, eh? Venga, topau! Oiko zain! Venga, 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 venga. ¡Vale! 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 Zortzitik berriatu harra. Eutxi. Imanolek. Eutxi baino gehiago. Errebotea. Jaso. Arbe. Ez! Venga, gora!
Eskuinez, Imanol, ondo. Imanol ez Iñaki, orain Imanol. Bote aurrean egin arazi eta asko behartu du Aimar, baina eutsi honek. Aire! Pega, saka! Koiko. Balastarra erki. Hartu! Zezen! Txka! Hormabikoa! Barruan ez! Ez? Falta ezen da? Kampoan izan dela adierazi dute epaile! Ez dut nik sumatu bote arrarorik egin duenik eta kampoan izan denik ere, ez noski? Ah! Barkatu! Dotorea izan da alere, eh? Begira, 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 ea! Bai, bai, bai. Barru aldetik izango zen. Aizio Iñaki, venga, topao! Ja, dudakoa, eh? Dudakoa, bai, bai. Niri boti eta zuzenien ona bitan. Bai, oso naturala egin du botea ere, eta otxik eta ere ez dugu entzun, baina bi epaileek argi adierazi dute behintzat, eta horrek asko balio du. Baile! Gora! Gora! Amairu eta sei! Venga, Iñaki, venga, ondo da. Eta Aimar ez tarria freskatzera etorri da. Gibel honetara. Venga, venga, segi, segi! Horratx. Nora joan zei hori. Gauzio, eh? Arbe! Sale! Opau! Horre zin Imanolek. Zazki eta mairu! Hemen dik aurrera gerta dadinak ez du deus aldatuko sailkapenari eta finalerdi begira. Hemen dik aurrera partida honetan gertatzen dena gertatzen dela ere. Multzo buru izango dira. Goikoetxea. Biatua! Eta Aimar lehen partida bi eta utz irabazi baitzuten eta gaur lehen da biziko jokoa eurena izan da, beraz orduan bildutako lau puntuak eta gaur dagoeneko daukaten bat horrekin bost dituzte eta beste bibikoteek gehien ez ere laurekin amaituko dute ligaxka. Gaur Arbek eta Lopez irabazten badute gaur lortutako lau puntu horiek ez iru puntu lituzkete. Izatekotan ere bi eta bat irabaziko luketelako. Eta Beaskoetxeak eta Aldazabalek berriz haiek lau dituzte. Lehen da bizikoa bi eta huts irabazi, bigarrena bi eta huts galdu. Eta Arbe presiori gabe jokaldiak. Jokaldi tozoreak egiten aukera oso ona zuen hor sartuta gero, baina polita izan da. Amalau eta zazpi! Goiko tokoan dozore Iman oloso atzean geratu zen. Hau da, nik, Xabier apruat faltan botatutena, holan rematik eta holan akostumbrote daz, holan guztitan, partiduanak semisenalak edo finalak edo danak txapelketako partiduk izaten, eta oso joko zerixu egin, zerio egin bogaten. Eta nik usteot apruat publikoan dako gisa bogatu bida bela. Iribaz, inioso dudeipe barik, ez? Baina, beste joko mota batekin, ez? Alegrio bat bogatu, ez dakit. Osa, oso serixo jokatzen nabe. Askotan besti galtzea eta ez dakit. Apur bat, gaur egun dagoen situazioekin, genti engantzen dira be, alegre jokatzen, eh? Berak, kai alai izaten da moduen, eh? Ixe, boi! Ama biter ditik! Aimar. Arterritik eskuinez Imanol, Iñaki sartu da. Aire! Ska! Aire Jokin!
Aire! Ama bitik, Aimar. Aire, tutu! Bien! Sartzeko egin du dio. Atzelariak sartu eta erreboteko zuluan. Jarri gainera eutxi, Aimarrek. Aire! Gorputzari, luzatu edera. Aire! Barrura arbe, ganda Aimar, iritsi bainai! Ogi tartekoa jauzi zaio. Beira. Ikusi du, erra zeldu da, baina ja harrapatu eta zer egin behar zuen pentsatzen ariko zen aurrera begira zegoen ja. Bai, bai, jokini begira guen, ja nada hoien. Beira, hemen ikusiko dugu. Lasterkaldi ederra egin du hau pilotalegu luzea da, eta metro askoko lasterkaldiak egin behar izaten dira, eta ia hor jokini begira zegoen, eta horrelakoetarako hori xe erabiltzen duzu ezuek, eh? Boka jude jauzi. Bai, hori da, hori da. Partez be, katxin izate ban hori azotan, eh? Ai, boka jude jauziago. Hauan sartzera zigo, ala? Bai, bai, bai. Ama bosteta sortzi, beno, ba... Behintzat, jokorik irabazi gabe ez dira geratu aurtengo neguko txapelketa honetan. Arbe eta López ez dakit partida irabazterik izango ote duten, baina beste bikote bat ikusten ari gara lehen jardunaldikoarekin alderatuta. Beste maila badu, beste grazia bat, beste irudi bat ematen ari dira, eta azken jokoak erabakiko du afera hau. Gaurko partidari dagokiona, gainerakoak esan dizu moduan erabakita daude. Postantora. Gitarako setau. Eta orain arte ikusitako zenbait jokaldi poli. Errepikatu dizkidute gure lankideek. Eta kantxan berriz ere, Laurak. Eta Iñaki Goikoetxea sakea ateratzera zihoa, baina epaileak esan dio ez, ez. Sakea Arberi zegokio. Beira, beira, beira. Hauxe ba, jai alai. Sekulako jendetza. Pilotako sez. Jendea eta datorren gaur zortzi eta gaur amabost. Astelehenez izango dira bi finalerdiak. Eta ez dut dudarik, duda izpirik ere, haietan ere salda itezkeen ez dakit mila eta laureun edo zenbat diren bosteun edo, mila eta bosteun edo salgai jarda itezkeenak denak salduko dira, eta finalekoak berriz, finalera nor iritsiko zen jakin baino askoz ere lehenago, aste saioan lehenago, ja denak salduta daude. Eta ez dakit, hor dauz, jaro, elengutan Pinizizioen nien, ba, hori nioik errezizinioik hau esan, eta ezakitzen zen bat ipinira, sortzireun bat edo ipinitzen. Eta gero dauko ez hainbeste kompromiso, eta hori ezakitzen zen bat egiko da ben, eta hori nioik dudan dauz geixe atera edo ez atera. Eta horren arabera dauz. Euskamako baina azkenen goztea guten gauzak dezente aldatu dira, eta gehiago alda daitezke, eta horren baitan egongo da, baina dagoeneko sarrerarik lortu ez duzuenok, zail izango duzu. Hemen Aimarrek azken unera arte sartzeko asmoa izan du, azken unera dutzi dio Iñaki urrutizekoen bat eta huts urdinak aurretik. Jokin asko sobeto jolazten, batzizbe bigarren setien eta oin bebai, oin gogo setien aziran bebai. Iñaki! Zokora erremate ikuskarria. Zokora indarrean, pasatu bote handi egin arazi eta arpek ezin. Ana! Hortxe guzu, eh? Ega, bixo, ondo. Bajutxua, jumaletze, eldu ingo zan, eh? Hei, hapa!
Azken urer arte jarraitu dio pilota horri, bai. Goiko. Iatu hor. Txokoa zora garri utzitakoa. Erra. Hori da, inakua hori. Goxo, goxo. Bi eta bat. Mutillo nik isa, gauze gisa, asko gisa ez lixo eskatu. Jokini... Itxitxu gauzak oso ondo eta... Ez dauke gorputzi gisa... Pronto honetan gisa eskatzeko... Ez da. Bega, jokini. Aupa, Iñaki! Pareja politxe itxin dauz, Imanol ere oso ondo dabil eta Jokin aurrien oso ondo da metzen tanto. Aire! Ai! Atzera Iñaki, gezin pasa! López en ormabikoa, orain komeriak! Gurutzatua, eutx, Imanolek! Iñaki. Ondo, Imanol. Hazte bi errebotazo. Eutx, Imanolek. Irugarrena. Atzeragoa. Iru eta atzeragoa, Imanol, Iru eta atzeragoa, bai. Eutx, Imanolek. Ahi ba! Gini! Aurrera! Saietxetik atzera Imanolek eta pasa... Ez! No. Sartu egindu! Enuen ba uste aukerarik izango zuenek. Bikaina Imarraze defentsa. Eta horrein bera behartu gainera... Iñaki sartzea lortu du bai... Atzera... Arbe! Ederra. Eta oraingoan bai, oraingoan pasa dute. Baina errebotean izan duen aukeran, asmatu Aimarrek, azetantua jokatzen ari diren. Eta penagarria izan da azgenean horrena bukatzea. Benetan beha, pena. Batere indarri gabezi joan pilota hori eta erori egin zaio, baina entzun txalo zaparra dau. Ikusgarria izan da tantoa. Hogei pilotaka da, hiru errebotazo, gero eta hobeak, bigarrena lehen biziko baino hobea, hiru errena bigarrena baino hobea gainera Iñaki egiten zuen aleginaren otsori ere heltzen zitzaigune. Bai, benetan ba. Ai, eta gero, Aimarrek eraman dituen pilota, Jokinek nola mugitu duen, Imanolek ere egin duen lana, eta azkenean... Hau izen da, ikus barretxe, Jokinek oso ondo, eta betu zelan eraman da ben. Begira. Izan erraza hori dut, Eta bi pilota oso zaitea soditu, Aimarrek. Baina oraingoan zer egin duen Arbe, gaurrekoan utxe egin du, baina orain zoragarri errematatu du. Baina. Iru eta bi. Eta orain ikusten ari gara, joko alaia eta gustagarria begira. Hor pixka bat, gainera, etorri zaio, baina... Zer nolako ormabiko egin. Marka dauz horagarri, marko dugu. Hauzten, erdik hauzten. Bera, topau! Bera, hau behar, eh? Bera, Joki! Tensio barik eta askoz. Joko alaiagoa. Ni faltan botatu zen dut hau, hundan azkenen gurtitan, Javier. Ezakit, txapelketa, gana partiduek, txapelketakuek, eta horrek kendu izote bizkozia di asko, lotarizen. Aire! Arbe kumpalaster ezin. Iruna. Zeus! Montxen. Den airean, irugarren joko honetan. Joku asko moten dau. Enpresako partiduek, ez egotiek, enpresako partiduik honezkero, zein dabil ondo, montatzeko urrengo astelenerako, urrengo zerako, horre joko ondizien moten dago eta jundan urtitan ez dago hori. Zaitu zilua!
Urte, venga! Eta garai batean artekariekin eta apustuzaleekin eta izaten zen presiori gabe pentsa daiteke eta joko alaiagoa egiteko gehiago arriskatzeko bidea izan dezaketela, baina txapelketa jokatzen dituztenean eta irabazi egin nahi. Eta Aimar, nio, behartu dute, eh? Bai, bai, hengo bai. Hora hingo honetan ez zin izan du berriatu errak, eta tanto sorta erra egiten, ari da azken zati honetan jokin jarde. Lau eta iru! Partidarik irabazi gabe ez dute joan nahi etxera. Partidarik irabazi gabeko bikote bat bada. Barandikak eta Lekerikak bia galdu dituzte lehendabizikoa ozta-ozta. Eta kanpoan geratu dira finalerdietatik. Arbek eta Lopezek garaipena nahi dute gaur. Naiz eta finalerdietarako ez balio ondo gurutzatutako sake azkenengo hau. Aimar! Goiko glarri baina jaso. Imanol! Zortzitik. Barrura. Puska! Ondo Aimar, errebote ingurutik. Aire! Aurre Aimar, bixo! Eta Aimar egutsa egindako honen ondoren. Bost eta iru irabazi dute. Hirugarren jokoa. Arbek eta Lopezek. Honek, garaipen honek, bi eta bat irabazitakoa izan denez partida. Hiru puntu da maizkie, ez da aski. Lehen da bizikoa bi eta huts galdu zuten, orduan lau puntu bildu zituzten Behaskoetxeak eta Aldazabalek. Eta horren ondorioz, pultzo honetan, bost punturekin amaitu dute Goikoetxeak eta Aimarrek, laurekin Behaskoetxeak eta Aldazabalek, eta irurekin Arbek eta Lopezek, Multzoburu, Goiko eta Aimar pasatuko dira, eta Olaran eta Etxetoren kontra jokatuko dute finalerdia, eta beste finalerdia berriz, Erkiagak eta Zabalak jokatuko dute Olaran eta Etxetoren kontra. Horrela segeratu dira gauzak. Ez, Erkiagak eta Zabalak, Behaskoetxea eta Aldazabalen kontra, bai, Iborren kontra jokatu dut, hori da. Ba, ez dakit, hori partidoi gaur amabost, ez dakit. Gaur amabost talda. Ez dakit, ba, seguru. Jardun, bai, orain, ez dakit, seguru, orain argituko dugu ze partida noiz den. Astelenez izango dira bi finalerdiak, eta igande eguerdiarekin finala. Eta esportxe duzue emaitza, lehendabiziko jokoa amabost eta amar irabazi dute Goikoetxeak eta Aimarrek, baina ondoren gopiak kaldu egin dituzte, eta protagonistak elkarrizketa setera doazen bitartean estatistikei gainbegiradatxoa harin bat emango diegu. Goikoetxeak 13 egindako ditu, 4 galdutakorekin. Arbek 10 egindako galduak 5. Aimarrek berriz egindako bat eta 10 galdutako azkenean, Lopezek 6 egindako eta 6 galdutako. Beste itxura bat emandu Imanolek ere. Eta haren abaroan Arbe. 380 pilotaka da, gehien Lopezek berak, 107. Aimarrek 103, Goikok eta Arbek 85. Partidaren iraupena, ordubete eta laurdenera zihoan. Eta emaitza hortxe duzuen. Lehen joko 15 eta 10 gorrientzat, baina ondoren kopia urdinentzat izan dira. 15
eta 8 eta 5 eta 3 azkenengo horretan, eta galtzaileak lehenik, Goikoetxea eta Aimar Aldazabal Olatz Foruriarekin. Bai, Xabier, gaurkoan ez dute lortu partida irabaztea, hori bai, lan bikaina egin dute txapelketa hasiera honetan, eta multzoburu gisa pasatuko dira final erdietara, bikote, zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, Iñaki, ondo hasi duzue partida, bigarren set horretan etorri da beralditxoa behar bada. Bai, hasieran oso kontzentratuta gauden bai Aimar eta biok. Gure joko hain deu, nik uste dara partiduen erritmoa markatu deula hasieran. Eta ez dakite, behin irabazita eta klasifikatu gala igual pixka relajatu geha eta tensio hori dana soltatu deu, da nuztete pixkatu ostuin gala, ez, partiduen ziar. Eta, bueno, ba, pozik klasifikatu galako, zain pozik partida galdu deulako, baina, bueno, nik usten dute objetiua bete deula, semifinaletan sartzia eta guain kontzentratu bergea semifinal borobil bat aberratatzen deun, da ber finalea sartzeko aukera dago. Aimar, lehenengo partidan, sendotasun handia erakutsi zenuen, gaur ere galdutakoa nahiko gutxi? Bueno, bai, gaur geixa ez, legunin igual guztoru amaitxu nahan eure buruaz. Iñak izan da emo modu lehenengo setien pestot, asieran bizkagate palo batzuk eta itxuaz nipen, gero pixok hasi ondo jokatzen da, bastante ondo jokatu gule, eta bigarren nien, bai, igual, relajago igai, objektibu hori inde, eurepe igual, tenzino hiek enduin dabe, eta joki minak epe geixa arriesgadu dau, tanto pillo bat itxu, eta bueno, baina, bueno, lor pozik ez, zailkapenan lortute. Iñaki, eta zuzer, ardona bezala, urteek aurrera egina la hobetu. Hobetu edo ez dakit hobetzea posible den, baina bikain bai behintzat. Bueno, nik uste de, mena azkenian dela eguneroko lana, ez? Mantentzia, egunero preparatzia ba, partidutan eguneko egunen emateko. Eta bain dit, baita emarre bai, ez? Ardu hori zela, zenengo urti aurre bai oso ondo ari deiten, ez? Nik uste dut, bakoitza badakila zela ninberdeun ongi egoteko kantxan. Eta, bueno, saiatuko geha preparatzen eta alde honik uskizun dena ematen, talba da partidak irabazten. Aimar, partida honekin, bueno, zuek set bat irabazita nahiari ere eskua bota diozu, biok final erdietara, zuen kasuan olaran eta etxetu. Bai, nire objektibuetako bat hori zan, ez? Zeunke zea set bat irabazti, nahi nabalako anaitxi behaurera itxi. Eta, bueno, oin final erdi gatz bat daukau, iparraldekuek legun ina hobeto jolaztuen eta parejako gorra itxen dabe, eta gauzak ondo emiko die eure irabazteko. Zuk ze iritzi daukazu olaran eta etxetori buruz, Iñaki? Bueno, askotan gokatu eta ez, bikotorren aurka, pareja oso gogorra da. Gusten dute batez ere frontoi honetan oso ondo jokatzen dute bilak, frontoi honetan etxeto katzian ondo erre dominatzen du. Ba, bueno, nik gusten dute Aimarrek eta bilok gure joko iten badeu, ba, aukera bada eskaula, ez dut ikusten partidu imposible bat, ez da errezare ez, nik uste jokatu inberdala eta bakoitza bere maila manizkeo ondenak irabaziko dut. Eskerrik asko bikote zorionak, sailkatzarren lehenengo sailkatzarren eta datorren astean ikusiko gara. Datorren astera hartu ondo izan. Vale, eskerrik asko. Agur. Datorren astean jokatuko dute Goikoetxeak eta Aimarrek beren final aurrekoa bai. Lehen final aurreko horixe izango da gaur 8 hemen Gernikako Aialai pilotalekuan Goikoetxea eta Aimar Olaran eta Etxetoren kontra. Lehen partida oso kaskarra jokatu zuten. Jan Olaranek eta Nikolas Etxeto bigarrenean asko zoeto aritu ziren. Eta Barandika eta Lekerikaren aurkako hiero biziko ura irabazi, beraz biziri jarraitzen dute. Eta aste bibarru gaur 15 izango da beste finalerdia, ura ere Euskal Telebistaz. Ikusi ahal izango duzuen oski txapelketa honetako partida tendenak ikusten ari zarete eta ondorengoak nola ez ba. Eta bigarren hartan, Erkiaga eta Zabala izango dira Beaskoetxea eta Ibon Aldazabalen kontra. Orain irabazleak, gaurko partidako irabazleak, Arbe eta López Olatzekin. Bai, hementxe ditut ondo-ondoan, eta bueno, aurpegia beste bada, baina behintzat gaurkoan irabazi dute, eta bueno, ez da hain gazi gozoa izango, suposatzen dut, Imanol eta Jokin Gabon. Gabon, Olatz. Bueno, komentatzen genuen Imanol ez da pena alde horretatik. Bai, pena, baina bueno, gu gaur irabaztea torri geha, irabazi deu, baina bueno, gustora egin dugun partidoarekin, lastima, ba igual bigarren setean hasi garela pixka bat lasaitzen eta pixka bat gure jokoa egiten, baina bueno, horrela da kirola, gaur guretzat txapelketa bukatu da, baina horrek ez du esan nahi datorrena ba hor dagoela, ez? Amorru gehiagorekin entrenatuko dugu, gauzako beto egingo ditugu eta
etortzen dena ondo preparatuko dugu. Jokin, nabaritu zaizu behar bada presiori galdu duzuenean lasaiago doritu zarela eta zenbat tanto bukatu dituzun hor jarraian. Ba bai, bai, bueno, alde batetik presiñoi ez, baina bueno, bestetik Imanolepe domina egin dau, Eurepe utz geixa egin dabez, eta azkeni peloti boro bide da ez, lehenko zetien ez da urte gauzak aie izen dugun moduen, baina bueno, hemen margen gitxi egoten da egolako emaitza bat lortu biherri zetek aurrera itxeko. Eta bai, soldado pixka eta disfrutetan alegin du ba, bitxok Imanole bai. Eta bizo da gure joku eta bueno, aurrera behire ba, ondo amaitzi importanti da. Imanol Udan, txapelketa asko elkarrekin irabaziak zarete gaur erakutsi duzu, ez da, zati handi batean, zer gaitu? Bueno, romantze polita eukide udara honetan, gure erlazioak ondo funtzionatu izan du, eta orain ere bai, ez, ikusi da, ba, bueno, pareja edo bikote lehiakorra garela kantxan, eta hori da gure abantaia, ez, guateratzen gara kantxara, gauzak ondo egitera, espektakulo matera, eta alba da irabaztera. Jokin, txapelketa osoan zehar, bueno, bikote zailak izan dituzu aurrean, ze balorazio egingo dugu? Bale, lehenko eta behin, zutako placer bat Imanolekin jokatzean. Berak esan dugu, ba, bilinie oso hona dukeu, oso ondo erutegaz, kriston komunikazio nire dukeu, hori da super politxe, errendimendutik kanpora bebai, eta, ba, bueno, balaze pozitibua. Zautu zen bogun, ondo amaitzi importanti da, eta ondi nioen mongo guke errapiskatziko. Horain bioi luzetuko dizuetik galdera, zue kanpoan zaudete ia da, baduzue favoritorik txapelketa irabazteko. Neretzako favoritoa zesta punta da. Oso erantzun una. Ba bai, eta gaur nahizte izena hundizik egon, tanak esate baten, frontoiko lan ikustide da, txari bat, eta eskerrik asko danei. Ba, eskerrik asko bikote, placer bat izan da astelen hauek zuekin partekatzeak, eta ikusiko gara frontoietan, mila esker. Hori da, berdin, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beno, ba, honen bestez emango diogu amaiera gaurko honi eta horaz diko izuegu, ba, datorren bihasteetan, bihasteleenetan, final erdiak ikusi ahal izango dituzuela eta final erdi doktoreak izango dira, sarrerak berriz ere denak ahortuko dira, seguru. Eta etortzeko asmori daukazuen aukero eta egun gutxiago geratzen dira. Eta mugi, gero beranduko damuak ez du balio eta. Eta datorren astelehenekoa ia itzordu hori tinkatuta utziko dugu. Eta aurrez berriz, ba ostiralean larraintzaren izango gara. Promozioko lehen finalerdiarekin, gero larun batean Labriten, han Irribarria eta Arrezusta Laso eta Imatzen aurka maila nagusiko lehen finalerdian, ligaskaren hasieran eta igandean Bilbon, Ezkurdia eta Bikuña, Elordi eta Tolosaren kontra. Besterik ez pilotazaleok, eskerrik asko Ricardo, Xabi. Eta eskerrik asko zuei, telebistaren bestaldean zaudeten hoi, gaur ere gurekin bat egitean. Gau onona pasa ezazuela. Izan ongi!